Aurreko bideoan ikasi dugun moduan, merkatu mota ezberdinak aurkitzen ditugu sistema ekonomikoen barruan. Gogoratu behar dugu, lehia perfektuko eta lehia imperfektuko merkatuak bereizten genituela. Merkatu mota ezberdinen bereizketa eta sailkapena egiteko beharrezkoa izango dira hainbat irizpide sakonki aztertzea. Bideo honetan, merkatuak sailkatzeko behar diren 6 irizpide ikasiko ditu. Hasiko gara kontzentrazio maila zer den azaltzen. Kontzentrazioa merkatuan dauden enpresa saltzaileen kopurua izango da. Saltzaile kopurua geroz eta handiago izan, orduan eta txikiagoa izango da kontzentrazio maila. Bigarren irizpidea, enpresek prezio jartzerako orduan duten eragin maila izango da. Gehienetan, enpresek jartzen diete prezioa haien produktuei. Oso merkatu eta sektore gutxitan izango ditugu subastak. Subastetan bai, zehazki, eskaintza eta eskariaren legea errespetatzen da. Hirugarren irizpidea, produktuen homogeneotasun maila izango da. Beste hitzetan, produktuak trukagarria izatea. Hau da, edozein produktu bestea ordezka dezake. Kalitatean, diseinuan edo eginkizunean alderik ez dagoelako batzuen eta besteen artean. Adibidez, gasolinaren merkatua homogeneoa izango da. Apenas ez daudelako ezberdintasunak eskaintzen den gasolinaren artean. Laugarren irizpidea, lehiaren intentsitatea izango du. Enpresek merkatuan aritzeko erabiltzen dituzten merkataritza politikek osatzen dute lehiaren intentsitatea. Adibidez, publizitate kanpaina masiboak, prezio gerra, lehiakideen iragarkiak imitatzea, produktuen ezaugarriak nabarmentzea, merkataritza politikak izango dira. Bosgarren irizpidea, gardentasun maila izango da. Hau da, produktu baten prezioa nola esartzen den prozesua bai saltzaileek eta baita erosleek jakite. Azkenik, 6. irizpidea, merkatuko hesiak izango ditu. Enpresa berriak merkatu batean sartzea eragozten edo sailtzen duten faktoreak izango dira. Sarrera hesiak eta irtera hesiak bereiztuko ditugu. Askotan, enpresa handiek oztopoak eta hesiak jartzen dituzte lehiakideak merkatutik kanpo uzteko eta baita merkatuan ez sartzeko ere. Kontzeptu sakona eta garrantzitsua denez, hurrengo bideoan aztertuko ditugu sartze eta irtetze hesiak. Ikusten dugunez, merkatu ezberdin asko aurkitu ditzakegu sistema ekonomikoen barruan. Oso garrantzitsua izango da, merkatu bakoitzeko 6 irizpide hauek ondo aztertzea. Ondoren, erabaki estrategikoak eta operatiboak hobeto hartzeko. Hurrengo bideoan ikasiko dugun merkatu mota ezberdinen funtzionamendua sailkapen irizpide hauek kontuan izan.